Marikris Mardaraz naz. 70 urterak daukat, daundi nomen nabil. Hasi nintzen, udabarrin nik 56 urtegaz. Hane, udabarrin aniversario izen zanien. Ba, enbidiagaz geratu ginen, da nire senarra ezagutzen Jose Mariri azteko. Bera, nahi duela egin jota ikesi. Da, hasi ziren, nolan berbetan eta Jose Mari eta nire gizona, da nibe, ba nibe joango naz. Da, bata bestia ere zan, da holan txetalde txikitzu bete, bueno, txikitzu bete ze, amarre edo, ama bi persona egon ginen, ja. Da handizik, hasi ginen eta holan txe. Eta biziklet nire bintan moduen, ez da zaiztuten. Urtetan jata, barrutik. Egon gara gogoak azin urtien etortzeko. Guzin nuen jaietan, eta esan nuen, jo, bani, ojala egin horre gauzak, altxatuan gata horrelako gauzak. Ba, niri gugat ikusten jatan bientea goten dana, ba, gentie posik izte izer ikusten, gero ez dakin gentie beha sartzen dala dantza egiten. Apurtxoek kaotikoak dire, dantza horiek. Nina ez Iñaki Larrea, da horri, bazigitzen lagunen bitartez, ba oine, 50 urte inguru edo lan. Ni Iñaki Azkunaga naz, eta dantzari moduan, ba, ume txikien taldea sortu zen urtetik, osak ez dakizen bat urte. 11 urteaz edo, hasi nintzen, oin arte. Udaberri orduen sasoian dantzari talde bat zen, baina zo zer gehiago zen. Osak, udaberri zen, euskal kultur talde bat zen. Inauteria direla eta Franco hil arte eta inauteriak debekatut egozien, ez da. Eiten ziren Tolosan, baina ziren inauteriak, udaberriko jaiak ziren, ez? Orden gu bagenkian, orden sasoian, sarrak eta esan da, gerra horretik ere, inauteria zorrontzan egiten zirela, zin maz, hori zorrela, ez? Hor noria, Franco hil zenean eta hor duen, hori beste, jorratzeko beste erlo bat zan. Eta, inauteriak aratuzteak, berreskuratzeko beste lan toki bat edo beste erlo bat zan, ez? Eta, hor ere, udaberri zelan edo lan aritu zen.
gertatzen jakune da guri, ba, urte piloa pase dala. Orden horria irudiak eta daukaguz, urruin erdi lausatuta, horrela, ez? Baina horrela izan. Nik lehenko inatorietan nintzen, segon nintzen soldautzan, orduan ba, bueno, dakitena ba, programan bidatez, bitartez edo lagunen bitartez esan da, holan, gero bai. Urte horretan, horretan besta esan izen erreza inotori bat eitie. Horrezko artean daukazu kartel bat, ez? Orduen, hau 1978koa da. Claro, hau ikusi eta ordainak gauze gogoratu egiten dozu gauze batzuk, ez zaiztute doko zuzenak ere. Frankoren sasoiko strukturak eta egon ziren. Orden bai erromeriak, bai auzoetako jaiak, bai festivalak, edo bai inauteriak, edo holako zozer antolatzeko, ba, baimen eskatu behar zan. Eskakizun txobat, nortzuk parte hartuko ebien, zer izango zan, popopun hori guzti hori, emote tasako ordaindu, eta venga, eta gero, ba, holan martxan jarri genuen. Domekan, ez? Domekan eta martitzenean. Ba, domekan, hemen, igandea bosta. Bueno, amaiketan, Kalabarion jendea batu eta herrikale jira bat. Buelta batzuk emon, eta handi gero, ba, larrara, propi jantokira, bezkaltzen. Olako herri bazkari bat, ez? Eta gero, iluntzean, arrastien, zazpiretan, frontoien kemen. Parte hartu egin genuen ba, gehienok, ez? Gure daiko jentie ba, gehienak. Ze hemen orduenek kultura mailan bazan egoten ezer. Beste arloetan udaberri aritu zen moduan ere, ba, momentu izen zen, ba, honek inauteriak eta berreskuratzeko. Maskarada horretan, esango nuke, teatro moduen eta zena, pitxu jo eta horiek euren artean errementeriz eta nazteun eiten ebien teatroa, alde bat eti teatroa, historia bat kontatzen ebien ez, eta ero dantzak, iparraldeko dantzak, ez da. Oso polit, ez da gino izen zen, ez, merez izen zuen. Laro eta malagoan, abeira, bai. Jente ditzako ikuskizun bat, eta politiogon zena. Eta hori ere, ba, bueno, udabarriren bitartez, ba, antolatutako izen zen. Bai, nik dantzan ez dut egin, baina txaranga taldien bai, bai, joinot bomboa. Horren txaranga hori, ba, bueno, ba, urtete genuen erritxi zehar jaizetan daulan be bai, urritxiko futbol zelaien egon da gauz, da gero erritxi be bai. Da gehiena ba, gauz ba, urdabarriko saioetan joten, hori bai. Da, oize, izeten ginen, ba, 8-10 inguru taldien, edo 12, ez da, itxe, seguruztak egite. Baina, más o menos 8-10 bat. Hau bat enorten zinen, tirrores jantziki be bai, ez? Bai, karnabaletan. Karnabaletan hasi ginen joten, ba, tielo ez erropak udabarrik pinizkun, da jantzitze, ba, dotore, elegante. Jaurekinaz, 45 urte dekotez, da hasi nintzen udabarrin 10-11 bat urtegaz, eta gaur arte. Eta jarraituko duguna hemen. Itxaso de la Cruz naz, nik txikitik 5 urtegaz hasi nintzen, eta oraindik hemen hau. Erakusten umeari eta. Atzean, ni beti atzean nau umeagaz, baina pinpan, ezpabet nik eta Jose Mari eroten dugu, umeari hortik, eta denbora guztien hor. Eta hemen egunero, azte guztien. A ber, niri guztetan dozte txikitik eta etxan beba jaukin dut antzari eta horregaitik.
Itxaso... Bai, ni bebai ikusten dutenean, ba, kanpotik ikusten dutenean udabarri beti dago itxaso. Hor, itxaso, Jose Mari, Igone, dauz gaur egun, hiru pertsona horiek dire erreferenteak udabarrin. Bai, bai, badakizu nogana jo behar dozun, zeo zer behar dozunean, badakizu nogana jo behar dozun, eta hori guretzako bebai da lasaitasun bat. Eta urte guztien egiten dugu dantza normalak ikasten, eta gero ja inauterikoak diez ba, musikoak eta jautzi bereziak egiteko inauterien. Jentari banangoa guztetan dako egitea, banan-banan agertzen dalako esenatokian, zazpi geldi dauzen artean batek dantza egiten dugulako. Hori igual izango da, Bizkaiko dantzetan momentu bat holanik berekoiena edo. Bestela da taldeko dantzak. Eta gero, plazako dantzak ezberdinek dire. Plazako dantzak, badire inauteriak, dire plazetako dantzak. Eta plazetako dantza horiek inauterietan egiten dire, baina inauterietako pausu eta pausu asko udako jaialdietan eta egiten duguzenak die. Azkenean beti egoten da erromeriren bat, lantzeko inauteria edo polka bat edo egiten dana. Eta horrek inauterietako pausuetie. Guri Jose Mari, baina Jose Mari joan ziren Iparraldeko dantzak diez, Lapurdikoa, Zuberoa eta Benafarroa eta hori, eta eurek joten ziren ara ikasteko guri ja ekartzeko pasuek irakusteko guri. Bai, gehiago, atzerau. Holan, eta aldeko zu hor erdietan. Inauterietako dantza bat edo momentu bat, izango zen igual apurtxuek kaosa. Apurtxuek kaotikoak dire dantza horiek. Herri esartzen da, taldean barruen, herriko jentea esartzen da, eta orduen horrek ba, nola baiteko post bat edo emoten dugu da. Beitu, honek, petxelik torpe bat dala eta baitu handa, unigaz dantzaiten da ni baino hobeto ganera. Da betu, da posa moten deu, da hori kaos puntu hori nirek uste egiten dazt. Ez dau alako pertsona bat kontrolaten deuena taldea zelan doien. Ez, bakoitza doa eta egiten deu aldeuen moduen, dakien moduen, ikasi deuenak, hobeto ingo deu, ikasi ez deuena paino. Baina ikasi ez deuenak kalean ikasi aldeu inok erakutsi barik. Eta horrek deko inauteriko dantzak hori deko ona. Edo zeinek parte hartu behar deuela dantza baten. Jakin barik ganera. Deskak, prest! Bai! Hala! Txipitxo! Jauzi, bat, bi, iru, lau! Erdizka! Dobla! Erdizka! Erdizka lauetan! Dobla, Erdizka, Dobla,
bizia bukatzeko. Nauterietan, diez dantza gehiago, ez dakit ez diez taldean eitekoak, diez gehiago improvisatzakoak, diez alaiagoak, guzti dut ingetaz gehiago. Ba, urtetan gara kalera ba, holan jantzite eta eiten dugu dantzak, lantz eta beste batzuk. Ideia joan da joatea komuna urtera da. Bai. Edo zer prenda. Bai. Ba, guk egiten dugu etxean. Bai, lan hartu dugu edo zer gauza, etxetik, armairu zabaldu, da amamana edo zer gauza, amana. Eta gero, ba, abarkak eta... Hori da bakarri guztiak eraten duguna, albarkak. Eta gainera bakoitza de cualquier tipo. Eta gero, hautsa noa, ba, dekor eta lorak edo... Dana dalako. Da gero, eguerdin joaten gara txoko batera, baskaltzen. Nik dekot rekuerdoa, ba hori beti inauteri dandantzain da gero jaten gira baskaltzen, tabernatara, edo txoko batera, danu batera, bueno, beti makarroiek eta solomoa, beti koles. Zerzatzen zen makarroiek tomatioaz, solomoa patatakaz, eta postrea. Nire asko guztan jaten dantza da, polkapik ditzen da, bikotek egiten dana. Ez da, gita, grazioso, alaie, gero pastaz ondo, ze beti urtean da txarto, eso azure bikoteaga, eso azure bikoteagaz. Ja, eta maitxasu beste kasu berba egiten beti. Bai, oza, gainera gai batzuetan sartzen denez jende gehiago egiten dantza eta lan, ba, ezagotxe duzu gai pertsona gehiago, eta batzuk, ba, azaldu ardotxe zuz lan inbardozu, zerestela, dietan dira, no? Eta ez da irteten ondo. Polkak azkenean da, bikoteana da polka bat. Da, ganera polkak inauterietakoak die. Bai Lusaideko polka edo bai Lapurdiko polka. Inauterietan egiten dien dantzak die, eta polka batek behar deu zure bikotea ebatu. Orduen ebatu inbehar duzu, eskue sartzen dutxezu atxean, gidatu inbehar duzu beste eskuegaz, jakin behar duzu. Alkar behituten zarie, minatara, holan. Bai. Barra putxu beteiteko seriotaz hausenean, ba, minatara, holako gauzekin behar dire, bai. Egia da, zubeti egiten duzu hori. Bai, edo minatera, edo lerukiri batein, edo bai. Zer gauz urdurik. Bai, gauz, ez. Ni bai, ni beti, zubatak ez urduri. Urduri ez, baina... Gu beti. Bai, baina bai, beti dauten zinio puntu bat hori bai. Bai guztaina eta ambientea goten dana, ba, gentie posik izta izer ikusten, gero ez dakin gentie beha sartzen dala dantza egiten, ez dakit. Aproet, errikoa, ez? Erriko giroa. Bai, aberda, triste igual batzutan ez egotea jente asko da, guztien inatzu gehiago jente dagoena, beha gero zauzenean dantza egiten, ez hauz jendeari, en plan, ez afijetan jente dagoena, ez bini bentsan hau dantza egiten. Osa, azkenan bebai da, bai, jendea sartzen denez, batxutan bebai, saiatzen dira kopietan edo holan, bera dira irteteko, eta hori hau superrondo, azkena, saiatzen dira gutxienez, eta bueno. Ba, guri dauzela begitzen, zelan ingauzak, eta holan. Azkenan ikasten duri holan, bueno, gugandik edo, eta da polit, ez,
azkenien momentu hortan da zure momentu eta orduen gelditzen diestanak zuri begire da eske da da ze polite. Bai. Goazenean ba eskutik ebatute holan kadenetan ba saltoka ta dantza egiten. Osea, bai, bueltak emoten plazatik edo herriko kaletatik holan mobitzen. Eta da jende horten esaten. Bai. Ke hacer esto? Osea. Imaginatzen dut jendea, hortze ikusten duela pasatzen jendea honekin hola jantzita pasatzen du. Uste dut ez doan aulerten euskara kultura, euskaldun kultura. Karo, ze jenta doan jantzite de Sevillana edo holan, eta... Keba, keba, aurte era total, gau que sí. Bai. Eta gu ba holan, polite. Bai. Batxutan gaza da arazoa, porque igual piketan dutxe ez dozula ikusten oso ondo, pues igual da porbet, bakenduko dut, baina gero igual basatu dutxue, ipini behar dozu, eta ja, bueno, jaukio bost minutu ja ipitxe dut parten da. Bai, hori gorro batean niretzako ez da komoa. Entre jauziten jatzu gehien bat konoak diesenak. Gero gaza, dantzaiten dozunean da... Maskarilla! Maskarilla! Osea, ziren maskarilla mundu guztie, jo, osea, gobio, ba, pentsa dantzaiten erropa kasolan... Ke ba, gero maskarilla ointxe gauzelako ditute, ba, gazer batera ez. Hori horren ikustea oso pozgarria da, ez? Eta ero, soin entzuten dozunean ja, oinak eta holan hasten jatzuz. Ez da gizu, hori normala da. Ez que bizitza osoa dantzan zabizenean, ba, bueno, normala da hori. Baina bai, pozgarria da, ba, bueno, orduen hasi izan ere jarraitzen deuela, ez da? Eta jarraitu da iala, ez? Orduen horre ere, zebestela ze gertatuko litzateke. Ba, bueno, ba, holan ez da inungo Bilboko denda batera edo hemen holako, ez dakit, bostero gaitik holako mozorro erraro bat, modan dagoen zozerren zozertxo ganetik jarri, ibili hueltaka, eta kitxo, ez? Orden, pena izango litzake, karnabalak hori bakarrik izatea. Orden, ba, bueno, udabarrik eta egiten duen lana, apurtxu bet, ba, lenguarekin konektatuz eta, ba, bai, jantzikera, ez, jantziekin eta gero dantze egin eta, ba, bueno, hori mantentzeko zozer da, ez? Osa, lehen ditatorren zozer eta etorkizun nari begira ere, ba, mantenduen egin daiten, ez? Zozer hemengo propioa. Hombre, satisfazio itxela, bai, hombre, gero edo sati ez, eta, ba, hori, gure geuzak egin eta jarraitu da, erakutsi besteari, ba, holan jarraitu behar dugu, ez pabe, galtzen diez gero geza, gero tradizioak eta gero geza. Bueno, niri beti guzera eta jantzan egin, da, ba, gero, gimnasia moduko, osea, holan ez da joaten gimnasiora ez, da lagunekaz egotea, gauza barrizek ikesi, zeni jota jakin nuen. Baina gero musikoak eta horre dantzak barrizek izen ziren niretzat. Da, bueno, apurke, Jose Mari empeñeu zen, da, guke torpeak, bueno, bat torpea garrit guk ezin duen egin hau Jose Mari. Nik horre peusok ezin joten. Eta ez ez ikusiko zu, zelan sartuko txun nik, eta holan, beti diskutietan edo, erreza dela, guk ez gatza dela. Baina, bueno, burke, ekin eta ekin, ba, holan, hasi ginen, da, oin peusu bat, eizenak ikesi, lehenengo, peusuen eizenak, eta gero, ekin eta etxin,
etorten garen astelenetan. Eta, bueno, askor urte ja daroa, ez? Ba, amaitzen da nien pandemia hau, nik, jo, dekot gogo batzuk azteko, ez da izan esan, madre mia. Faltan dut dut. Hombre, da, bai, danok esaten dugu, ez, dekogu talde bat, WhatsAppan, da, danok esaten dugu, dekogu lehen gogoa, neko gogoak, bai. Ba, dekogu virus barri bet, koronaviruse, eta, ba, ez dozku lehizten, ba, batera egoten, edo, ba, adibidez, dantza egiteko da arazo bat. Ze distantzia, badauz, distantzia gitzi. Hore, ja, zati, gehien bat distantzia eta azkiren gaudela horren geldi, eta hori ja, aldatzen dugunen goz batera. Bai. Eta ba, ba tristez ezin dugu praktikeu guztetan jakune egitea. Ja, eta azkenean bai, karo, gu oitu ingara, etorten aztin bibiderrezona, eta da, azkenean nabaritza zori falta. Osa, zure egunerokoan nabaritza zori falta zen, azken finean ja, egin jatxu rutina bat. Da, batean hori, holan, batean gelitzea, ba, koste egiten da. Notatzen duen, alo, azti hartien joaten naiz ni normalean, eta zelan heltzen zen gabean, eta ni pio bat energia neukala. Alo, hemen zagaztatzen duen energia guztia, deokan gordeta eta inbar nuen zerbait. Bai, zen ni etorten nintzen hona postasun guztiegaz, eta hain batean, ba, ba segi duen etxera. Ba, ni balkoian egin nuen jota bat, baten, bai, ni osoan, dau, mutil bet, joten duela, biolina, txistua, da, zapatuetan egon ziren konzertu bat. Bera, bere biolinagaz, txistuagaz, beste bat harmonikagaz, mozu gitarra, da, baten, txistuagaz, azten da jota, joten, da nire balkoian, ba, eske, jontetan gara, eusoko jente guztizek, ba, kontzertu entzuten, eh? Da azken nien nire jota, dantzen nire entzen, bai? Bai. A ber, azkenean, euskal dantzak direz, dantza batzuk gehien bat, oinauterietakoak ezain beste, baina kontaktu egoten dala, edo oso hurbil taulan, eta horregatik, ba, erabaki da bie ez egotea aurten euskal dantzarik, guk eukin gendun esperantza zienan, etorteko gu behintzat prest gauz be ensaiotan maskari eroateko edo zer gauza, baina erabaki da bie ez egitea eta ba ez dau. Ja, gu egon gara gogoak azin gurtien etortzeko, baina guen. Ja, oza, gutxienez, ba, maskariak aztan, oza, ez neurriak en plan distantzia, baina maskariak az gutxienez, ba, ba, alda. Oza, zarako bietan hainbeste. Orduan, ba, beste gauza batzuk ite goguz maskariaz, kirola eta inbir da, orduen hau be, gure txoko ez da suposatzen, jo, maskariaz tantzeitea. Aurten jai, urte bat jai, haukin dugu eta notetan da. Ba, ni bai, kalean ikusten dutena batxetan bai. Beti galdetzen dutxet. Aurten Carmen egunerako edo badau zozer presteute da. Ba, ez dakizu ezin dala, ba. Arrastien ez dakit, etzien egotenaz, ze arrasti guztietan egotenaz, amen. Eta botaten dut, hori be bai. Da, ez dakit, bai eda ez. Ondo dau, lasai, baina gero be bai botaten dut. Umeak, dana, odola neroten dut, ez dakit. Ikusten duzu nien edo horri taldeko jentik edo gaztiek, ba, postu itxezara. Ze,
zuke inozun bierre guztizia ikusten duzu aurrean zaduala, ez? Hori da importantiena guretzako, hori ikusten dute ondoen edo onena. Eta hori, ez taldia, hori guztizan duzte bilo, badeko martxa, ez dakit. Martxa. Salto más.